Zabalasa! Kaixo lagunok, gaur udaberriko murala egingo dugu. Lehenengo eta behin, beti bezala, gure zuhaitza margostuko dugu, bai? Prest, hona hemen gure zuhaitza, ze polita geratu zaigun, ezta? Bueno, udaberri murala da, ezta? Zer gertatzen da udaberrian? Ba, gero eta gehiago ikusten dugu eta gertzen zaigu eguzkia. Oso ondo eguzkia zeruan jarriko dugu, baina askotan ere udaberrian ondino hodeiak ditugu eta batzutan hodei horietatik ura jausten da eta hori zer da? Euria, oso ondo. Bueno, ba, euria eta eguzkia aldi berean agertzen direnean, ze gertatzen da? Edo ze agertzen da? Ostadarra, oso ondo! Zer da ostadarra? Ba, orain ikusiko duzue. Prest! Hemen dugu gure ostadar, kolore guztiekin, ezta? Gorria, laranja, horia, berdea, urdin argia, urdin iluna eta morea. Oso ondo. Eguzkia eta hodeiak gure ostadarrarekin alde batean utziko ditugu eta zuhaitzara bueltatuko gara. Zer gertatzen da udaberrian? Bai zuhaitzetan eta zelaietan ere. Oso ondo, loreak agertzen dira, ezta? Hasi egiten dira lore ezberdinak, mordoak eta... Bueno, ba, lehenengo eta behin gure zuhaitzari jarriko dizkiogu bere loreak. Hemen dugu lore pillo eta kola. Venga, eta orduan hasiko gara. Hona hemen, gure zuhaitza. Lore mordoa jarri ditugu, pillo, adar guztietatik, eta gure enborra eta adarrak marroiez margostu ditugu, ezta? Ze polita geratu zaigun. Baina udaberrian ere, lore asko ditugu, zelaietan, ezta? Orduan horretarako, zelaia egingo dugu. Lehenengo eta behin, berdea jarriko dugu, eta gero, lore batzuk, itxatziko ditugu, bale? Hasiko gara adibidez urdin honekin. Kentzen diogu papertxoa eta itxasten dugu. Hemen ditugu gure loreak itxatzita, eta gero apaindu egin ditugu pixkat errotulkiarekin. Bueno, orain ze falta zaigu hemen. Gure izkiak, ezta? Idatzi behar dugu udaberria. Prest! Udaberria! Hemen dauz gure izkiak. Horia, laranja, gorria, arrosa, morea, urdin argia, urdin iluna, berde argia eta berde iluna. Dena den, zeo zer gehiago falta zaigu, ezta? Zer gehiago dugu udaberrian? Lore asko dauzenez, adibidez, erle asko dauz, ezta? Erleak ditugu udaberrian,
Lore asko dausenez ere, marigorringoak ere egoten dira, eta lore asko dausenez ere, tximel eta asko ikusten ditugu Udaberrian, ezta? Hona hemen gure murala. Hemen jarri dugu gure eguzkia, hodeiekin, badakizue eguzkia eta euria dugunean ostadarra agertzen dela. Hemen dugu ostadarra margostute bere 7 koloreekin, morea, urdina argia, berdea, horia, laranja eta gorria. Gure betiko zuhaitza, baina kasu honetan Udaberrian lorez beteta, izkiak kolore askorekin eta gure loretsuak. Eta gero, animalitxoak. Ikusten dozuenez, Udaberria kolorez beteta dago, ezta? Bueno, lagunok, badakizue gure murala gustatu bazaizue, jarraitu Kabalazako bideoak. Agur!